Yep. Hombre, egunon. Egunon. Joan eiteke? Bai, torri lasai. Zer moduz? Guan oso ondo. Jaten nahi gaituk eta ondo. Zure izena? Nerea, Rafa. Rafa? Bai. Ni Zuaitz. Bai. Urte askotako? Eskerrik asko. Rafa, eserin eiteke mesurekin? Eseri lasai. Bai. Zetan zabiltza ba? Hemen eize, etorri nago eta etzo gezarra eta bogaioa baten. Eizera? Bai. Horregatik Munizioa. munizioa. Gaude munizioa, netzago. Zuetzako? Bai. Bale. Eta eskopeta? Eskupeta, kotxen eskupeta. Kotxean? Bai, bogaio bateko eskupeta gara iziat eta Baina, bueno, izan... han ondo zeok. Han ondo daule eskupeta kotxen. Baina, eiztari batentzat, eskopeta kotxen egitzia ondo? Baina, bogaio bateko denboan inberdik, bogaioa han. Bale. Da, izia joan dagoan, eskupetak ineon. Askotan kotxetik atea da ez. Etortzen beno hilabeten eizea, ba... Amaostu no gehiago, kotxen. Hilabete izea etorri eta 15 egunean kotxean eskopeta? Kotxen eskupeta. Claro, hola, zaila izango, ezta? Ba, eta eskupetan egita da zaile, txarra gatiuguta. Guane alde leku bat ikusi ona. Leku bat? Bai. Eizterin leku bat. Bai, ikusiko nuke guztora. Moituk. Bale. Haudek. Rafa, zer dau? Haudek txaola hausiek. Txabola? Ez tigematen baino txaola dek, bai. Eizterina. Eizterin txabola? Bai. Zertako dau? Ba, garai baten eizeako, hor gainen nuen puestoa garai baten. Bai. Bai, gozaltzeko eta amekita egiteko eta... Itxura, bueno. Itxusi, itxura. Itxusia? Itxusi markako baina, bai. Itxusia? Markako itxusia, bai. Bai, hau txaola, hik izango dira, hau txaola hala. Ur depositio emateik. Ja. Osa, kanpotik ez da polita. Baina ez da polita. Baina, barrutik? Barrutik polita. Eta gutxikoit, Bai? torri. Oazen ba. Jo, Hemen goizetan, etorreratik, sano, porque gainagoan apuntatzeko, gaizki giltza dituk. giltzan zuloan ondo? Barrun, Eta hori? truko hartu zeok. Truko hartu behar da. Gero, zuloa ikusi gabe, sartu inberdik. Zuloa ikusi gabe sartu. Bai, besteak gauz asko bezala. Bultak eman, iriki, hau batea. Pero, dios, zer da hau? Honez hori doble puerta. Bai? Da, barrun batea, eta hau, jatzetuk batin da. Baina, Rafa, Da, ez da erraza hemen sartzea? ez, atetik ez. Zergatik olako ate segurua, Rafa? Ba, lapurreta sartzen zilako. Bai? Karo. Ba, eta gero hau jarri zinuten? Ba, jo, hau jarri ginen, bai. Seguridad al 100% atetiken. Al 100%? Bai. Osea, Banku baten erraza osatuko jo hemen baino. banku baten erraza, Bai. eiztarien txabola baino. Esterin txaola baino. Ostra, lapurrak igual behira, ongo ya? Lapurrak igual behira. Bai, giltzik itzako, eta lapurrak lasai. Giltzari bari. Baina, zerbait esatien nahi, ari? Alpede peritoriko dela. Masima seguridad. Jai dauketela. Hemen jai dauketela. Hemen jai dauketela. Da gainazto, barun lapurtzuko zerre. Ja, sartuko gara? Bai. Bai? Igi, ba, ja, barrua. Da. Haudek eizterin txaola. Ostra, hau da esan genezake elkartea bezala? Bai, elkarteat bezala, baina mendin daula. Baina mendien da ona. Bai. Labanake, onak, lapurrek ikustea komeni dau. Baina ozta behin beharri lapur baino lehen etorri, porque lapurrek sartu to jartzen badue. Claro. Hori ez egoni. Claro, osake, importantia, lehenau Hoi ba. norbea gotia. Arrazoia. Hemen, Hemen maile, egarra. Eta, da, jo hemen Ojo. sua, ez ozteko. ostra, sua, ikusi hau, ireki Bai, dezake? Jak, bai. eta hemen zer egiten duzu, Rafa? Hemen, gauz gorra hemen. Hemen eseri eta jan, earki. Eseri eta jan. Baizterin bizimodu de gorraek, Gorraek. Eserita jan. Daian, Baina, janek bultatzeko eta. Jarriko alde guain zozer bazaugu eta hor, tori, jarriko jo. pentsatzen dut hemen beti usoa eta olakoa jango zuela, ozer? Usoa hemen, useindu ez du egiten. Usain durez? Ez da useindu de. Ez du botatzen da nola jango dugu. Irugiarra, garri gau. Vale. Da, arrautzak. Irugierra eta raultzak. Honek, salida de humos da? Salida de humos, bati iriki. Beti ireki. Bati iriki. Naulain. Hemen zinok egatzen, kea pixkat egin da. Baina arrautze. Olio ere, Arrautze pregitzeko bote imean. arrazoia. Rafa, restauranteak egongo ja, sukalde txarra bakin, Hau gutzat, lujo badek. Usori bota ezarren, da hor disgustu eukiarren, hemen ja... Usoa nadek eskusa bat. Anderen ondotik alditeko.
eskusa, gue. Bai? Ba, gu Andreita esaten zuk eiza guatzela. Ta? Ba, dut jo konbentzitu, puesto no tegala. Zen guztin. Ta zuek? Gu berri txau, lazkar. Baina, hori Andrea ez daki. Ezaki. Bion boskea zek, Zatik? Eiza etorri eta uso izpadeo itxe ematen, Ja. pentsatuko txarra naizela eta ez etela joko bat eta... Hola xen, 30 urte. Rafa, gauzatxo bat. Ez duzu uste Andrea igual gaur enteratuko ala hontaz? Ez da enteatuko. Zuek ez esan da, ez da enteatuko. Rafa, ni? Txiton. Ziton. Da, hau bain, jani beharko jo... Jango dugu. Ean egin beharko jo, Bale? Ura? Bazaukat, ez? Uda esku garbitzeko eta ibitzeko eta platera garbitzeko eta hola. Egin zaukat, generoa, Ojo? uda baino hobea. Rafa, tau? Zuloa. Zulua? Zuloa, bai. Horre, izkutu dut, agutezkio gauz batzuk. Ojo? Bentzeak, sardoa. Sardoa. Lapurra sartu ezkero ere, karo, hau kamuflatuta dago. Bai, ez ditu kontatuko, normalen. Bale, gaur arte. Gaur arte, baina, bueno. Gaurtik aurrea, Gaur gauza asko ditu gargitzen hemen, gehiagik igual. Igual. Hartuko gu? Bai, hombre, atezkio zartu imerko ditu. Ja? Nei txaola puskatu dabe, Kabu izos. Zuloa txikin ginula baino, ikan ditukok. Tak. Marka esatei bado? Marka berezi hartua. Bale. Una eta esateko muntzeok. Karo. Txarra dalitz, hola engiko nian, buelta eman da. Ona denez, Baina ona danez, ikusi egia. ikusi egila. Ekin ikarko ziuk. Ona lau. Hemen dena onoteke. Txabola honek daukan gauza txar bakarra zer da? Itxusi ala, kanpotik, Baina, barundik ondo balein badau, kanpoko itxure, bost inporta. Arrazoia. Ondo sartzek. Ondo. Sartzen dana bakizu zein berdan? Atea. Da. Igual momentu ate jongo naiz. Mendia? Ez, torei, nire txuko nuen nire, torei. Honai jau txikiok, erori gabe. Seri, honi? Honai. Ojo. Ez pali manak goiti bera joan. Eta nora gatoz? Oain, komunea. Komuna daukazue? Komuna aukeu, bai. Baina mendi guztia ben dago? Bai, mendi guztie. Baina dugu komuna aukeu. Kategoria, Kategoria. Barkatu, soka hau zertako? Soka haudek, afari on bat intzien, un baten obazkari, Bai. Eta bat zoren nahiko alderrestu duta. Bai, da, komuna joan aizian, da, pentsatzen intzula gauzu nigingo, igual, hango beran bukatuko zula, Bai? da, honei helduz, honei etorri eta torren komunea. Osake, hau da... Bai, haude, el que mucho berezi hartua, Tak. taka, de seguridad. De seguridad? Bai, Osake, hemen ere seguridadia aseguratuta dago. bai, hemen bai. Ikus not, irekitzeko hemen ez da lain zaila. Ez, hau, honea lapurret etortzea bazeok, nahi badu taza eman, doble puerta egitetzok hemen. Horrek esan edo, irekita dola. Bai, irekita, urte guztin, oitala gordutan. Hona edozin sartu daiteke. Bai, edozein. Jo, jakin dezatela mendizaleek, Bai, komuna libre hoketela. komuna libre. Bai, Karo, papela zue jarriko zenuten. hoi bai. Osake, hori ere, Hoi papera balin bau, aprobetxatu ez balin bau, norbeak eman beharkoik. zuek asumitzen duzue, gastu hori. Bai. Zuek esegitzen duzuna, etortzen danak libre daukala, baina Txukun usteko, claro. txukun usteko. Claro. Sartu nitekeni? Bai. Momentu bat, Txukun utzi, Bai. Txukun utzi dut, Bai, usai honi zeatea, baina, bueno, hoi seinale honek. Rafa, eiztarien txabola. Zerin txagola. Txarra dako makarra, Itxure, itxusie. itxura itxusia. Ziaro itxusie. Baina beste guztia, Bai, beste guztie, polita. polita eta ona. Bai, Rafa, eskerrik asko. ez tegazare. Venga, gozen. Seguridad. Rafa eta helduengo eiztarien txabola. Eiztarien txabolako atea. Doble seguridad, segurtasun bikoitza. Txabola hortan sartzea zailagoa da, banku baten sartzea baino. Beraz, hemendik,
kutxa edo kutxabank edo dena alakoari proposamena. Heldu egingo sukursala jarri dezatela Eiztarrien Txabolan. Eta kajeroa jartzeko ere leku badukate. Komuna, abierto 24 horas. Rafa, eizera joaten da. Eizera. Norbait esplikazioak eman berko dizkiozu. Eizera joaten da, baina ez du zori botatzen. Maritxu, peligro gehiago dukazuzuk txampan botella irekitzen, Rafak eskopetakin baino. Elkar ezautzen duzue? Ama seme. Ama? Maritxu, Rafan ama? Orduan, gauza da, seguru dakit. Zure kroketen rellenoak zerekin ez dauden egin da. Usoan aragiakin, seguru. Rafa, eskerrik asko. Arte.